Hola, hau da Bilbao Good Hostel bat, eta orain ikusiko dugu zer dagoen barruan, eta nik erakutsiko dizuet. Erabilgarritasunaren arazoak daukagun jendea egiten dugu lan hemen. Eta ere bai dago hornituta edo erabilgarritasuna arazoak daukaten pertsonak etortzeko. Hau Fundazio Natibatuen proiektu bat da, gu aspalditik 30 urte daramagu Bizkaian zehar ezgaitasun duten pertsonei lanpostu sortzen bila. Eta hau da beste proiektu bat, azkena eta modan dagoena, zen gu aktibidade desberdina dekogu martxan eta turismoan ikusi genuen beste aukera bat zela lako jendi aukera, lanpostu bat eskaintzeko eta gizarte barruan inklusioa bultzatzeko aukera polita zela. Eta oindela ja urte batzu hasi ginen proiektuen hori buruz pentsatzen. Orain dago harrera batean, eta hemen dago Jessica jendeari aurkezten dio gauzak, eta goiko partean, zona gorrian, daukaguz logelak, gela bat telebista ikusteko, gero beko partean dago zona berdea, dago zena ordenagailuak interneten sartzeko, da gero dago hemen harrera alboan, zona urdina, dago zena beste gela bat telebista ikusteko. Lehenengo momentutik ikusi genuen kalitatezko low cost turismoan bat aukera bat zegoela Bilbon eta ikusi dugun azken urtean martxan zelan egon diren beste proiektu batzu, gure ikuspuntu ona zela, badakigu. Eta hasi ginen, proiektuen zelan jarri leken martxan, bilatzen lekua, diru ebile. Eta batez be ikusi genuen aukera ona zela ezgaitasun duten pertsonei lan normalitzatu egin dezakela aurrian jartzea oso errez. Jendia etortzen da hona, kanpota ikusten du gure jendia lan normalizatu egiten duela. Eta hori bai dela beste gauza bat, lehenengo gauza da lanpostu topatzea eta hori da normalizazioen prozesua hori igual erakusleio bat oso igual onena, momentu honetan dekogun onena. Azkenean danok daukagu lana eta gaur egun oso garrantzitsua da lana ukitzea, orduan bai. Langabezia problema bat da gure gizartean, baina hori ezgaitasun duten pertsonei askoz gehiago. Momentu honetan gu saiatzen gara lanpostua sortzen eta gure jendie beste enpresa normalizatuan sartzen. Gero eta zailago da, gu igual lortzen dugu 12 pertsona enpresa normalizatu batean sartzea, baina beste 20 datoz buelta. Orain sartuko gara kafetegira eta hemen gosariak eta hartzen duguz eta hor dago bufeta. Prezioak barruan dago beza, maindireak eskoialak alokatu aldira. Nordikoak eta gosaria. Eta, hori hartzen du prezioak eta gero ere bai daukagu aizi erabiltzeko guneak eta hori eskaintzen dugu. 8.000 pertsonak etorri dira eta gu ez genuen hori pentsa. Ez da pentsatu ere, hori zen beste munduko zer. Momentu konkretuetan egon gara toperaino, Aste Santuan, BBK Lan Festival, Aste Nagusian, gero dau udan okupazioa nahiko altua izan da. Gero dau hilabete batzu
ez hemen bakarrik, beste lekuetan turismo gutxiago dauela, eta gure helburua da oin olako momentutan, apurka-apurka okupazio gehiago lortzea, baina oso posi gaude. Orain sartuko gara lehenengo gela batera, ikusiko dugu ja zer dagoen barruan. Hau da gela bat, lau ohe daukana, 6 ohe daukana, da balio du minusbalioentzako ligota o bat. Azkenean gure helburua, ez? Jendea ezagutzea eta horrela gehiago eta gehiago egitea. Timing is crucial.